Udane Ostolaza. Bigarren hariko dena Zarauztarra duzue. Lierni Osa. Ondoren hariko dena Maiabitik. Goizeder Abendiba. Laugarren hariko dena Zarauztarra bere. Mani Gezolaga. Bosgarren hariko den harrika sortzailea, Oiartzundik, Garazi Amsa. Seigarrena Iturrendikan, Estebarria Etxebeste. Zazpigarren harrika sortzailea, Azpeitiara duzue, Olaia Esnaola. Eta zortzigarren harrika sortzailea, Zarauztarra, Ainitze Zubeta. Epaileak, hemen izango dira, Jose Luis Sarasola, Josu Milani eta Javier Etxeberria. Hori epaileko lanak egingo dituzte. Eta hortxe, aurkeztu ditut, geratu dadila lanearako Udane Ostolaza. Eta hortxe dut, Udane Ostolaza lanea. Horatxe minutua. Minutu erdi. Hogeita bost. Apodane. Minutu bat ere modu dieta zine, tortxe da. Azteko prez. Eta tortxe da, bien lanean. Iru. Bost. Ama. Hogei. Azken minutua. Hogeita zazpi. Hogeita zazpi bai. Hogeita behatzi. Hogeita hamaika. Bienvenidos. Segundo, venga, oso,
hori da hori, oso ondo, Amabi. Oso ondo mirarina, amabi. Hogei. Hogeita bi. Hogeita hiru. Hogeita lau. Eta hogeita bost. Hogeita bost azaldi, azten horako lana. Hori da, amabi. Azken minutua. Hogeita zazpi. Hogeita zortzi ere bai. Hogeita hamar. Azken horako bana. Baina izkundi. Eta hor zaizu, garazi, Antza Ramia. Avanza. Hogeita sei. Hogeita zazpi. Hogeita zortzi bai. Hogeita bederatzi. Eta hor zaizu, Estefania, Etxebeste, Ramia. Hiru. Lau.
da, hogeita lau jasota. Ez. Hogeita bost. Hogeita bost jasori. Eta hortxe da, Olaia, ez da hola baina. Hogeita zazpi. Hogeita zortzi. Hogeita behatzi. Hogeita hamar. Hogeita hamar. Jaso hori, Olaia ez nola. Hogeita hamar. Hamaika. Hogeita hamabi. Hogeita hamairu. Hogeita hamairu. Hortxe, baina ez doa zabane. Abo da. Amala gure bai. Abo dani, animo. Amabost. Amasei. Abo dani. Amazazpi.
モリドリ、アマビー。Entonces, se debe también. Sorti. Amana Wenewai. Amasei. Amasei. Hasol. Entonces, máquina. Malau. Mati, Polidori. Amasasti. Ini Sorti. Emergency. Emergency. Asal ini mati di sana. Oh mati. Oh ini mati. Entonces, ahora sí me
etxe beste lanean. Amazazpi, Mesen. Amazortzi. Eta Eneretzi. Amazortzi. Hasi da lanean. Azken minutua. Zortzi. Eta initzen lanean. Zortzi. Meretzi bai. Amairi. Hogei. Hogeita bat, hori da hori. Hogeita bat kasuari, hainitzen zuneta.
hortxe, amalo borrena, eta azken minutua. Azken minutua. Hemezortzi. Venga, Udane. Hemezortzi nesuta. Hemeretzi. Hogei. Hogeita bat ere bai. Hogeita bat azorri. Udane amaitu ditu bere lana. Eta hortze duzuen, bi handi lanean. Venga. Oso ondo. Viene por mi chile, ahí Amabost. Venga, venga, por. Sai, Ondo ya. Oso. Azken. Oita, por aquí, Dime que te no. Hogeita bat. Venga. Hogeita bi. Hogeita hiru. Hogeita lau ere bai. Abariarni. Hogeita bost. Hogeita sei. Hogeita sei gazoaki. Abariarni. Entonces, la preceder lanean. Luego el uso profesional, ánimo, Venga, ánimo. Vamos. Amamos Hasori. Entonces, Maggi Lanea.
Lasai. Amazazpi. Amazazpi lagi. Venga. Sorti. Hemeretzi. Venga lagi ya. Venga semua. Tanpa bersamaan. Oke Kaswati. Arah sini Lamia. Stefania Lamia. Sorti. Hemeretzi. Etortzea, Ubaina, ez normal.
Eta egitzen, lanean. Apa ini, Hori du. Amabi. Hogeita lau. Hogeita sei. Venga ini, hori ondori. Venga, txalo bat ezartu ezagun. Hogeita zazpi, txarrendo berria, hortxe. Eta zortzi. Hogeita zortzi. Amasei urte tiruita kilorekin, hortxe darazik bere saria, ituren darra, seigarren, zorionak, bosgarren, 4.187 kilo terdiki, Udane Ostolaza. Hori zutzailea, arteitzen emako dio. Azer olako lanak egiten ari den. Eta hortxe da Miriam Sarasolak emako dio. Eta hirugarren, podium egin du. Eta hortxe, podiumia borrokan. Biarni, hortxe arkaitzik emako dio. Bere saria. Monkoroa. Txakolindegi eskarri eman behar. Harri txikien, Gipuzkoako txapelduna, hortxe Mirianek. Eta garazik emako die saria, hortxe txapela, podiunean gora. Hortxe alkarreneko besarkadak. Eta aztu nahi izan dena da, hemen txeporrokan ibiltzen dena, Alesa. Hori ere txalo bat segizela animo horiekin entrenatzen. Eta narekin bai. Bueno, hau izan da. Gaurko txapelketa, zorion.